Hotza da beti hasieran. Txileioa eta lehen bailen. Barruko airea ere hotza da, udazkena. Baina udan ere berdin. Euskal Herrian bizi gara aizu. Barruko airea hotza da, baina behintzat ez da mugitzen. Xeriegi naiz betiko lekuan, erdiko hilaran ezkerrean. Hotz dago larrua, nirea ere. Hotz baina ez dut altxatu nahi. Eta beste txaketa bat jarri dut, baina aldrebes. Besoak mauketatik sartu eta erdibidean utzi ditut eskuak, beste aldetik atera gabe berriz. Begiak itxi ditut eta eskuekin txaketaren barruko aldea laztandu dut. Borregitua du, garai batean bezala. Halako batez vibrazio bat ornon bait, eta garai bateko zarata. Begi bat ireki ezkerrera begiratu eta Isurkoneko etxea mugitzen hasi da. Josuren etxea gero, Txuloko itxa, Leixko honia. Ez dira etxeak martxan, gu baizik. Gu gara mugimenduan, kale nagusian gora. Azken aurreko hauntxila antxa, eta azkena goiko itxa. Goiko itxa pasa eta horra zaldu da. Beriain, guri begira. Bagoaz. Zein ederra izango den bidaia. Gehien bat, badakizu zergatik. Are ederragoa izango delako buelta. Badugulako itxarango gaituenik. Bagoazelako txapelik gabe, aske. Baina ituna, amina, aitit eta mama gogoen. Errua. Su berrituta, indartuta. Bat egin dugu berriz, hemen. Zein ederra izango den bidaia.